Bai, esan dugu moruen lehen, Jose esan anezan nauzile, toko jagon garrera joetie, zerien egon zan bera Sabino Aranago hiri PNU-ko batalloien, laugaren konpainizan, eta bera ebil izan burrukan besteleko batzuen tartien, Saibigainen bebai, eta azkenien izan aprilen, maietzien 37-pikuen Eubako frentien jarretiradan zoie zela defenditzen Bilboratza. Bai, honek Aranagoiri konboko abiesan, hau zen Euskal Armadako 39. infanterizako batalioie, da honek konboko abiesan Saibigaine defenditzeko. Horko sarraskizien hostien, eundaka gale auki esan, eta joen ziren replegetan Bilbora arte. Bainari, Durangon izurretan, eta Euban, da gero Bilbora arte batzuk galeu ziren, baina dakigunez, hau ez dakigu euneko unien, baina Jose Euban jauzi zan. Gorku ez da gertut, ez dakigu zorrontzako hilarezen gertuko da, baina hori da dakigune Jose buruz. Gero, badakigu baite, nire aititaz, Jonen aitaz, Jonas elkartu zala, uste du Durangon, da bizia retiradan, gero esango Joni buruz dakigunez, batalioen egon zen eta abar, baina hori zen elkarrikusia bien momentu bakarra, basaretik urten da bero.